denoi eguerdion eta ostegunon, hemen txeudez, zigorretani, beste egun batez, bi errezeta berrirekin. Nik gaurkoan fideoa bat ekarri dizuet, baina zenbat alditan, igual paella bat jaten egon edo fideoa bat jaten egon eta gamba zati bat. Gamba aurkitu eta zuritzen hasi, txirla bat aurkitu eta neri amorroa ematen dut. Señoritua! Horidek, señoritua, eta horrexigatik gaur fideoa, señorito fideoa ekarri dizut. Zer esan nahi du honek, dana zurituta, dana garbi eta jateko prest dagoena. Itxaskiena izango da ikusten dezuenez, eta horrela señorito bat bezala jateko, ezin hobea erreza, goxua, eta hona belitzen dana. Bueno, nik gaur ekarri zudana da nire etxeko señoritoen askari gogokoena, Buena. Bai, ogitartekoa, batzutan sandwicha saltzen dit, eta lehen nik iten nuen ur eta txokolate krema, saltzen dutena gaur egun, zeite gehiagi, eta nik iten nuen birrindu iten nituen urrak, gero txokolate urtua gehitu eta ez da izan. Eta baina aurkitu modu bat erresaua, dana holan sandwichian, osagai guztia denak sandwichian sartu, ur krema bate dauzkana, gero bildu, klif plas, sartaiti pasa, eta pila gustatzen zaio. Eta hori astian behin, jarri diet astian behin, zebereiagatik 3 izango ziren, hori izaten da gure txeko askaria. Ezin hobea, behintzat azukre gutxioa dauka, osasuntxuagoa da. Benetan. Eta gaurkoan orduan badaukagu lehen platera eta bigarrena, beraz. Hasi gaitezen, fideuatik. Zartagi hande batean, oliba olioa berotu, barazkiak erregosi eta ondoren tomate birrindua gehitu. Ondoren itxaski garbia gehitu eta gorritu arte kozinatu. Fideoak bota eta osagai guztiak batera frijitu. Arrain salda beroa bota eta gatza doitu. Su ertainean egin fideoak likidoa zurgatu eta puntuan geratu arte. Baratxuri maionesa egiteko ontzi altu batean arrautza baratxuri zuritua, limoizukua eta gatza jarri. Olioa pixkanaka gehitu, irabiatu, ondo emulsionatu arte. Gaurkoan salda nik egingo dut, eta horretarako, hemen daket arrain burua eta perrexi batzuk botako dizkiodanak. Badakizu, arraindegian eskatzea dago, nahi atzo adibidez. Gaina, debalde ematen dizkizue, Beraz, salda bat egiteko, ezin hobea. Gero, hau alde batetikan, bestetikan, hasiko naiz barazkiak txikitzen eta erregosten fideoarako. Ordun, dana ez dut erabiliko eta sobratzen zaidan guztia ingo dut saldara bota. Ordun ingo dut, tipulina bat eta piperra bat erabiliko dut, ondo txikitu, erregosi egingo ditut eta bitarten beste guztiak ingo dutena zati handiagotan saldara bota. Honek emango dio zapore guztia eta gero ingo dut salda pasa eta fideoa kozinatzeko erabiliko dut. Orduan ni honekin hasiko naiz, barazkiak txikitzen. Oso ondo. Ni fideoa da hitz egiten da egia esan, txorienen daramazkidan ja 10 urteotan, fideoa hainbat aldiz egin dugu, eta bere inguruan hitz egin izan dugu, eta teoria ezberdinak botatzen joan izan gara, teoria ezberdina daude, eta ni gaur ekarri dizut pupurri bat denena. Nik 3 teoria, lau teoria daude fideoaren historia nundi sortu zanero. Argi dagoena da, bakarra Gandian sortu zela. Hau da, Valentziati datorren errezeta bat dala. Gero, histori polita eta oso badokana bere xarmata da, hor daude 2. Bat izena da, Gabriel Rodríguez marinela eta sukaldaria, ez? Eta honek itxasontzian, historia batek esaten zuen, normalen paella jaten zutela, eta paellan atatzen zen olako paella ontzi batean, erdian jarri eta marinel guztiek jaten zuten koiadarekin, ez? Arrozik ez, eta fideoa zeuzkan, da fideoekin egin zuen. Hori da bat. Beste bat nik gehiago sinisten dudana da, Gabriel honek beraien kapitainak arroz asko gustatzen zitzaion. Eta honik entzun du behin baino gehiagotan, neita ari zirikatzeko egin zuela. Honi arroz asko gustatzen zitzaion, eta paella erdian jartzen zanez, eta koiadaka jate zutenez, bera kapitaina zanez, utzi ziten zioten pixka bat gehiago jaten. Eta besteak gozekin geratzen ziela. Orduen esan zuen, fideoekin ingo dut. Fideoekin egin omen zuen, fideoak erosi, fideoekin paella normal bat egin zuen, eta, ondo, kapitainai, arrozakin fideoekin izitzaion horren beste gustatu, baina denak desente jan zuten, eta gozoa ontzan da, hortik gola etorzen. Gero, badago web horri bat, dala Gandiako fideoaren inguruko web horri bat. Beraien historia, errezeta tradizionala zein dan, gaina osagaiak zehaz mehatze
esaten dizkizuna, eta horra juteko hor Emilio López Sukaldaria dago. Emilio López Sukaldaria 1904 urtean ero jaio zan, eta sukaldaria zan, 14 urtekin. Sukaldean lanean juntzan, hainbat jatetxetan, hasi zan platera garbitzen, hainbat jatetxetan lan egin zuen, Valentzian 17 urte pasa zituen arrozak egiten, paellak egiten, eta bilakatu zen arroz maizua deitzen diotena erolan, arroz, maestro arrozero, eta, bueno, artista bat paellak egiten, gero egin zuenan Estatu Batuarrak zeukaten Valentzian orduan basea itxas armadakoek, eta zeiten zien, egunero kokoteraino bukatu zuen, itea, azpizuna, patata frigituekin eta arrotze frigituekin. Hori besterik ez hotela eskatzen da. Kokoteaino bukatu zuen, gero Gandian hotel bat hartu zuen berak, eta han hasi zen, buelta bat ematen, zegatik ezin, paella bat izango basan moduan, fideoekin. Horrekin buelta bat ematen hasi zen, eta, froga egin zuen, asmatu, eta antzan, kriston ospea izan zuen, bezero pila bat hasi ziren joaten, sukaldari asko, hasi ziren joaten beragana ikastera nola egiten zuen fideoa hori, eta hortik gaur egun arte. 1989 urtean hil zan, 96 urtekin, eta 2 egun lehenago fideua bat prestatu zien familikoi. Beti egiten zuen bezala. Eta bere sekretua zein zan? Absenta koiarakada bat botatzen zion fideuaren. Bere aroma guztia, hori bera onartu zuen, horako elkarrizketa batean da. Bere sekretua inoiz ezuela esaten da. Bota zuen, zein zan bere... Absenta koiaraka. Ez dut inoiz entzun absenta botatzea. Igual ardo txuria eta horrela, bai entzun detela zapuria emateko, baino absenta... Fideuari hori botazio. Segura eski absenta pixka bat idaten egongo zan eta esango zen, igual hau arrozari ondo etoriko. Erori zitzaion, eraten egongo zan, eroringo zitzaion neko, eta gustatu, nola ero emaitza, olakoak badakizue. Akatzetatik hainbat eta hainbat errezeta sortu dira, eta gero, gaur egune arte geratu dira. Kontua da, fideua bat, nik fideua etxean guretzean asko gustatzen zaigu, eta fideuak zer dauka ona, da, paella bat bezain gozoa, niretzako biak antzeko de, baina azkarrago egiten da. Nahi arrozarekin, 18 minutu gutxienez itxaun behar dituzu, 16 minutu egiten, gero pausatzen beste 5 minutu ero, eta fideua bat normalean, 10 bat minutuan asko jota egin da, oinarria berdina da, paella baten oinarri berdina daukazu, baina fideuara, bai esate dute, fideua beti bai egin behar da, paella ontzi batean. Eta nik hor ikusten ditut bertako fideua maisuak eta nik esate dizuet. Ikusten ditutan, holako paella ontzi bat, eta fideua hola nolan, fin. Bota fideua da letxe. Bota, beldurgabean, gero jateko egoteko. Baina, gero, diferentzia da, diferentzia da, ia da, fin egite bali madezu, dana, asko zeo beto egosten dala, ez da aplastatzen, goikoa. Eta ero sokarrat puntu hori, gainetik etxigortzia. Baina bai ematen dula, pixeatu amorru esaten, bota gehiago, baina ia da. Beste hiru atxamar zartzen dira gutxienez. Bai. Horrekin, eta gero beste polemik handi bat da, fideoa nungoa dan badakigu, fideoa nungoa dan, gero esan dakoa, inaldituzue, barazkianak, oiaskoarenak, Patrik izan du, sekretuarekin, txerri sekretuarena, hemen izan dugu, agatearena baita, piloa daude, baina gero nire betiko polemika da, eta jende asko galdetzen duena, ze fideo mota erabil. Beraien webgunera sartzen bazara, Gandiako fideo webgunean, 2 eta 4 bitartean zenbakiak, lodierako zenbakien artean, gomendatzen dute egitea. Ni oso bizalea naiz. Baina gaur egun saltzen dute fideoarako fideoa. Niri lodiegia iruditzen zait, eta badago jende bat, teoria ja, baina erdiko zuruan... Zuri fin-fina gustatzen daizkizu? Bia. Fin-fina da 0, gero dau bat, eta gero dau bia. Bia da fina, benetan, ez da, aingeru hilea bezala, fin-fin horietakoa, baina bada fina, eta gaur egun sartzen dute bat fideorako niri oso lodie iruditzen zaigala, naiz eta onartzen duan, makarroiekin indu dara fideuanik, Baita. Ez geneukan bestearik. Zeonarekin. Egia da, aprobetxatu dezakezula, etxean da gezun edo zer gauzarekin. Armin, testurak aldatzen da, beste gauza bat da, baina azkenean pasta da. Pasta bat da. Eta pastak ez dauka, holan, zapore neutro dauka, Orduan, zer nahi zuzatea. Egia da hori, teksturan aldatzen dala pixka bat eta horrela,
Eta nahi ere fina gustatzen zait, Fina gustatzen zait. Nik gaurkoan hemen dana sutan egingo dut, baina ere labean sartzea ere, bukaera. Gainera atzatu ateratzen da. Bai, hor, betu, nik, eta hemen aipatu izan dugu, esaten dutena, fideua egin behar dana ondo egiteko, aurrena fideoak frigitu egin behar dira oliotan. Eta hori hainbat rezetetan ikusiko duzue. Egia da, hemen beraien webgunean, eta gero maisuak ikusi ditugu denean fideua maisuak egiten, ez dute beraiek, ez dute, batik bai frigitzen zuen, eta egia da, kolorea aldatu egiten dela, ilunagoa geratzen da, eta gero pasta geratzen da, nola esango nizuke, aldente gehiago ez da pasatzen, esan dezagun, frigitze horrek ematen diola beste testura bat. Baina zaporean nik ez jan izan dudanean bietara, eta mentxorienen indugu bieratara, aurrena frigituta, eta gero, nik uste nuen nahi eskoa zala frigitzeana, baina gero, esate izut, hauek handiakoak esate dute, ez dutela aujitxu dut, ez diotela ematen zentzua. Bai garrantzitsua dela, salda hon bat, arrozean bezala, azkenean zeren zapore hartuko du, bai, botatzen dizkigun itxaskien eta hori noski bai, baina salda zurgatuko du. Eta orduan salda zurgatzean horren zapore hartuko. Horrezko besterik. Eta salda egiteko garrantzitsua hori, denbora pixa bat izatia eta batezea edo arraina edo eramateko helin badu, denbora izatia, inbardezuna da, xurgatu behar du eta pazientzia eduki behar da, arraina dauken zapore guzti hori, orduan, hortzen joan suabe, eta hau egin behar dana da gero pasa. Orduan, zigor, nik indetena izan da, ja prez daukat, ja salda pasa eta horrela, orduan, aldaketa bat egingo diogu, hau, area pasako diogu, zigor, eta denborarekin eta horrela, ja hor daukagu, kontzentratuta, baina hori bai, etxean, pazientziarekin, eta azkar egin egon badezue, lapiko azkar batean ere egin dezakezue. Eta bai egin behar dana, arraiz salda bat iten badugu, 25 minutu baino gehiago ez zeuki. Gero bai nahi baduzue kontzentratuago, iragazi salda hori, arrain salda hori iragazi, eta ero utzi murrizten. Hor zaporea kontzentratu ingo zaizkigu. Usten badu denbora asko, ezurrekin eta horre egosten, zapore eskasa atatzen die arraian ezurrak eta orduan. Nahi baduzue salda kontzentratu bat, intzazue, fumet bat, arraiz salda normal bat, ordu erdi, asko jota utzita, eta gero iragazi eta gero utzi murrizten. Eta orduan hor lurrundu ingo da ura, eta zaporea kontzentratu ingo da, eta horrekin izango zuen, salda potente bat. Eta beraiek hor, Gandiako web horrian, baita gomendatzen dute, salda nola egin, eta esate dute, honek, arrokako arrai txikiak erabiltzea, gero itxaskarramarro batzuk ere botatzea, eta gero barazki batzuk eta bota, eta beraiek gomendatzen dute, beraien web horrian, 45 minutuz izatea irakiten. Ni hortan ordu erdi zalea naiz, eta gero utzi pixka murrizten, zaporea konzentratu daitezen hor, eta listo. Gero gainera, aragiarekin egiten balma dezu eta horrela, salda egiteko eta horrela, erabili dezakezue ardo gorria, ezurrak labian sartu, orduan, salda egiteko aukera asko dago, eta hori, netzako garrantzitsua da, oso garrantzitsua, ze arrozari edo fideuari eta horrela, ematen dion zaporea horixe izaten da, salda. Ze batzutan da estatzen balma dezu eta esaten balma dezu, honek ez daka zapore asko, segurazki igual urarekin edo inbalin badezu, noski ez dula hartuko inongo zaporerik. Koloreik ez ez. Ez. Bueno, senyoret, gaurko hain bar duguna, senyoret fideua ditze zaio, arrozetan arroz itxua, hemen aipatu izan dugu, arroz itxua zein da. Bueno, hau ez, norbait itxua bada, ez zibili behar, ez dakit, zaieskia badoka, pusketak gero eskuekin jan behar izatea, eta ez, dena koiara batekin, ahora sartu, eta ez zibili behar, otarrizka zuritzen, ero txirleak hor bilatzen da, ero txupatzen, ez. Hau da, senyoret fideua asmatu omen zala, 50. hamarkada. Senyoritantzako. Ez, horre bi teoria daude. Batek esaten du, hor juten ziela kuadrilla bat, jatetxe batera, eta eskatzen zuela beti, mesedez paella, baina haren nahi zuela paella, otarrizkak zurituta, zigalak zurituta, eta dena garbi, ez zuela eskuak zikintzeri nahi. Eta tipo horri, senyoritua. Ondo iruditzait, Senyoritua ditzen zira, senyoret. Horti dator, fideua senyoret. Eta beste teoria bat edino, Joaquin Sorolla, pintoreak, horri gustatzen omen zitzaiola, baita, horrela, arroza garbia, paella,
eskuekin ezibili behar izatea, eta, bueno, igual, eskuk margoz ezkalako igual, eta ez zikintzagarren ez da. Ni lagun badaukat, pintoria, pintoria, borrotxa logikoaz, pintoria, artista da, arek eskua beti zikin dauzka. Nidak laguna ere bai tailerren eta horrela lan iten dutenak, eta horiek ere bai normalian eskuk zikinak izaten jute, orduan, beraientzako behintzat, senyoritarentzat, ideia ona, ez da? Izango da. Bueno, laguna, kontua da, hola behar ditugula, dana zurituta, eta gaur gure kafe otarreinskak berdin zurituko ditu arbintzek. Ze, kafe otarreinskak ekarri dizkiazu, ez? Kafe erakoak? Kafe? Nola kafe? Nola da kafe? Bueno, omen dago, kafe. Otarreinska bat, kafe otarreinska espezie bat. Kafe zaponarekin? Ez dijo ahortika. Bueno, a ver, tigre otarreinska badago, eta tigrearekin ez dauka, kolorea dauzko lan antzekoak. Bueno, kafe otarreinska omen dago, kontua da otarreinska hau, dala Amerika ingurukoa. Eta hasi dala, hemen, hor Valentzia aurrean da, Espainian, hor Ebroko magal hortan ateratzen, arrantzaleak ateratzen ari dira, eta kilo pila bat otarreinska espezie inbaditzaile hau jasotzen. Karo, nundi dator hau? Itxasontzi handiak, lehen Euskal Herritarra jute zienean balean bila, itxasontziak utzik badaude, pisu bat behar dute artez mantentzeko, ez? Orduan, teiak sartzen zituzten, teia pila bat, sobratzen zienak hemen etxeetakoak ero apurtzen zirenak teiak iteko garaian, eta juten ziren ternuara, eta geroan, bale olioarekin bete itxasontzia, eta teia horrek bota itxasituzten. Eta handau Red Bay deitzen dana, badia gorria, zegatik itxasoaren azpi guztian daudelako teiak. Bueno, gaur egun itxasontziak ura zurgatzen dute. Utzik doazenean, hartzen dute dauden tokian itxasoko ura, tubo batzuetatik, eta azpian ura. Ur hori gero, iristen direnen bere helburura, ustu egiten dute. Ur horretan, gertatzen da, junaldirela, horrelako, animalian arrautzak, edo otarrizken arrautzak, eta orduen, handik, Ameriketatik honek arre ituzte. Eta da, espezie inbasadore bat, ona, kakotxen artean daukana da, jangarria dela. Jangarria dela, bintzat, ez da hori da. Hori bintzat aprotxatu daiteke. Hori da, ordan baina, karo, hemengo espeziekin eta burrukan egiten du, eta janariak entzen die, eta holako. Orduan, espero... Guk harrapatuko ditugu, eta izango ditugu. Zerbait inbarko du. Hemen, zein duzu armentzek, ikusi du salda fideua bota dituzu? Hori da, nik hemen egin detena da, ikusi dezu, lehen da bizi, barazkiak, ondoren tomatia, gero bota diotena izan da txipiroia, eta gure fideua bat. Ondoren bota dio salda eta utzi dut kozinatzen. Orain ingo detena da nire itxaskiak eta garbitu. Orduan ingo dut gambak garbitu eta gutxi falta zaizkionean ingo dizkiot gambak gainean jarri eta beste alde batetik zartagi txiki batean ingo dut ardo pixka batekin eta erramuarekin nire txirlak iriki. Kozinatu ze gero inbarditu dugu garbitu eta gainean ipini. Orduan, utzi segundutxo bat, ze oain ingo detena da, ere, hemen dauketen legatzaren zatitxo batuk aterako ditut, eta hau nola momentutxo batean kozinatzen da, gainean ipiniko ditut ondoren. Eta Ebro Delta aipatu duan ondan, bakizu Ebro Euskal Herritik ere pasatzen dela, hor Kastejon eta Kortez bitartean, 45 kilometro igarotzen ditu, eta niri hor datu moduan harritu nagoena, ni banekien Ebro ibai oso handia da, baina toki batzuetan 200 metroko zabalera hartzen duela hemen Euskal Herrian. 200 metro, pasaba da, ni 200 metro igeri iteko, korrontearekin kalkulo egin behar da, nik hori gertatu zaik, bakizu ibaiaren ondoan bizi gala eta uholdeak goten diren, aurten izan ditugula. Durangon erortzen diren baloiak guk jasotzen ditugu. Ni jasotzen ditut, eta holan dauzkat baloi pila bat etxean. Hori Bienan adibidez uste dela, badago, justo, hiri erditikan pasatzen da ibai horretan, jendia, lanea, juten da, ibaien. Botatzen da ibaia, igual, eramaten dute igual udan, normalian, ze hor ura hotza izaten da. Eta botatzen dira, igual, motxila batekin, non ez dan ura sartzen motxila horretan, eta bidaiatzen dira, igual, autobusa hartu ordez, juten dira ibaian,
eramaten die... Etxerako buelta oinez inber, baina hori bai, gero, buelta oinez. Baina hor kalkula hartu behar da, nik baloia ikusten badut hor, badakit, segun ze korrontekin datorren gura, oinez pasatzen naiz, eta niri gerriraino iriste zait, tokin batzutan, kalkulauta daukat beraino noa, baina hor, ateratzen naiz, egiten du kalkulua, 25 metro gora ero, ze badakit korrontea pixkanaka eraman ninko nahuela, eta bestela atzera inbarko dut gero. Eta, bueno, Ibai Zabalek, naiz eta Ibai Zabal deitzen da, gure etxetik pasatzen dana, hain zabala ez da, 200 metro, da. Bai, futbol zelai bat, bueno, astakeri bat. Eta gaur hitz egin dugula, kafea otarrenskan inguruan, bueno, Ebrorekin gertatzen da, gaur egun ze espezie inbaditzaile dauzkagon, bueno, hor daukagu hau muskuilua, beste tigre muskuilua, gero daukago baita karramarroak, Ibai karramarroak amerikanuak baita, gero perkak baita ere badauzkagu, eta honetan adie, inbaditzaileak, bueno, perkak ekarri zituztela, jende arrantza gustatzen zaiola, tamaina handi hartzen dituzten ez da, bueno, ekarri dituzte perkak horiek, eta horrek jaten du hor dagoen den arrasar, karramarro amerikarra bezalakoa. Orduan, bueno, holako gauzekin kontu zibile barra. Harrapatuko ditugu guk ez da. Baina ez horrek ez dira injangarri. Nik, zene ezo, karramarro hori nietzea gustatzen. Amerikarra nik hor harrapatu izan dugu inoiz, hor Zuhatzako uartean Uribarri Ganboa urtegian, eta zaporia ez da berdina. Indartsua bezala ez da. Eskasa, are zaporia. Igual, salda bat egiteko edo balioko luke ez da, bintzat. Saldaren bat edo igual egin ezake horrekin, edo da zapura ematen diola. Babia, nik hemen bitartean zartagia, pixka bat ardo txuriarekin eta rarumarekin, eta xirlak barrura, zua fuerte jarri diot, eta egin edetena da ireki, kozinatu ireki, ze gero ondoren jarriko diogu, ikusten dezu bezala ez, hemen gainean. Orduan, pixkanaka gure fideuakin aurrera goaz. Zer geratzen zaigu orain? Maionesa egitea. Egingo dugu baratxuri maionesa, horretarako hemen dauket. Baratxuria, limoizuku pixkatxo bat, arrautza bat, eta beharko genuke olia. Orduan, ekiloreako olioa erabiliko dut, ez dena zaporia asko ematea, bale? Nik nahi dut ematea zaporea baratxuriak, eta listo. Oso, no. Bueno, batzuk honi deituko lehiokete olako sasi alioli, ero ze gaur egun toki askotan aliolia saltzen dizute, eta berez ez da aliolia, ze errezeta tradizional alioliana, badakizu edala, berakatza, baratxuria, eta oliba olia eta gatza, besterik ez dauka. Gero, motrailuanan egon eman, oliba olioa, hortan gaina oliba olioa erabili behar da, hartu denbora guztian botatzen da, emulsio bat lortzen da, ez da emulsio gonkor bat, maionesa bat bezalakoa, baina ematen badiozu lodi geratzen da, eta horrek iraun iten du, ez? Oso fuertea da, aliolia, potentzia dauka, eta gaur egun toki gehienetan saltzen duten aliolia da, azkenean, maionesa bat iten dana baratxuri atal pare bat ere botatzen dizkiozu, eta, badauka alioli baten testura, baina, indar gutxiagokin, suabeagoa da, ez? Eta hori esan da, maionesak ze zaporetakoak ez daude. Danena, behitxo. Kurri maionesa bat, zerbait esotikoa nahi duzue, maionesa bat dite duzue, kurri hautza botatzen diozue, sorioa egarri, piparrautz pixka batekin. Badau jente bat, gustatzen zaiona maionesai ketchupa eta zukua botata, saltza larroz antzekua gustatzen zaion, jendea eroe badago munduan zehar. Gero, aguakatearena, hemen ino maionesa bat oso goxua eratzen dana, oso krematxua hartu eta berdina, izango zen, oinarria berdina da, zerbait azido bat, ospina ero limoizukoa, gero, arrautza, olio bat, beti, noski, eta gero, aguakatea botatzen diozula, berde ikutu bat hartzen du, krematxua geratzen da, super gozua geratzen. Japoniako maionesa gaur egun modan dagoena, beraie botatzen diote honi, soja saltza eta arroz ospina. Orduan, arroz ospina bak izu pixka gozoa dala. Orduan, gozoa aldera doan horrelako maionesa berezi bat da, kimchi botatzen badiozue pikante ikutua izango du, daude mila maionesa,
eta azkenean da, zuen nahi diozuen zaporea ematea. Espeziekin jolastu, egia da, kriston saltxa gala, ez? Daukien koipiarekin eta horrela, eta hartzen duen teksturarekin nahi behintzat, ematen du tonteria bat, eta askotan erosi egiten dugula, eta erosten ditugunak behintzat, ez direla, bueno, nahi hainbeste gustatzen zaizkitena, baina etxean egitereko eta horrela oso errexak direnak, nahi behintzat asko gustatzen zaizkit, eta zaporea emateko eta horrela gaina oso erreza da. Hor, kurioso dana, erosten dituzu maionesa saltzen dituztenak, eta osagaietan sartzen zara, eta azukrea. Zer egiten du azukreak hor? Eta nik esango nuke, denak, ia denak azukrea dukate. Batzu daude oliba olioarekin, beste batzuk ekilore olioa, beste batzuk auskalo, hor olio bat jartzen du. Baina horietan, bueno, egia da maionesa etxean egitea ez da bat ere zaila, argi dagoena egiten baduzue, egin eta zeituan oskailura, eta egun batean erabili eta bota, urrengo egunean asko jota, eta zuen asmoa baldin bada entzalaia errusiar bat egitea, orduan ez. Nik hor bai gomendatzen dizuet potoko maionesa bat erabiltzea, ze itxasora ondartzara zoaztenean, bueno, maionesa hori naiz eta termo batean erolako nebera batean ero izan, ez da izango, ez ditzuke gomendatuko, arrautzak gaur egun ez dute izaten salmonelarik, baina gertatu alda. Eta inok ez du nahi ondartzatik ez bueltan komunera jutea. Bueno, ja oso gutxi geratzen zaigu, hementxe daukagu ja gure maionesa eginda, honei ja 5 minutu bakarrik falta zaizkio, txirlak irikita dauzkagu, beraz, uste bel media zuen momentutxo bat hau ja ondo kozinatuta geratzeko, orduan etorriko gara, maionesa ipiniko diogu, gure txirla garbitu gainean jarriko dizkiogu, eta jateko prestego da. Bueno, ikusten dezue, Señorito, dana garbi, eta orain bakarrik geratzen zaigu, platera botatzea. Hau koiarekin janbarra, han paella nio nintzenean, eta holako, orduko, nio nintzenean urtean horreko eltsen egon ginenean, iasko harinauk urtean munduko txapelketa, paella txapelketa irabazi zuen jatetxean egon ginen. Eta koiarekin atara ziguten. Oso ona, Egia da, nahi balma dezu nahi atera diate paellatik jan, paella bertan ematen dizuena da koiara bat egurrezkoa. Hori da tradizioa normalian. Hori koiara normala. Eta zerbitzatzeko, ero arekin jateko. Hortikan jateko, paella bertatikan jateko eta egurrezko goiara. Nehia da egurrezkotikan... Hori da, nik etxean dastatzen du, nik egurrezko goiara erabiltzen du, eta ero probatzeko erabiltzen du, baina jateko... Egurreko ez, tekstura hori niri ez. Bueno, hau jan dezakezue, nahi dezuen bezalaxe. Goiararekin, ala ez. Eta mentxe dijoa nere fideuaua, señorito, erara. Bi señorito, Señor, ni ya señor. Hori bak, zupein Bilbon esan zidatela gazte bat. Baloi bat, erori izan, señor, nos pasa el balón. Señor, pintxau ingo zut baloia. Gaino ze dut, kasu, jarkin esan da? Esan, por favor, esan. Pues ba. Oso, ona. Boa, erra. Gaina ni banaiz, alio maionesa holan etxean egiten dut, fideua egiten dudanean, eskina batean jartzeko. Egia da, jarri dezakezuela eskinatxo batean, bol batean, eta horrela norbaitek nahi balen badio botatzeko, eta bestela, ez botatzeko. Bueno, aurko askaria badaukagu, oin, falta zegu, umei eskola eramateko, askaria. Bestaldean zaudetenak hau entzunda zerbait etorriko zaizue burura. Esnea, txokolatea, taurrak... Bazegon olako ur eta txokolate krema famatu bat, omen dago oraindik. Eta nik etxean, nik egiten dut. Txorienen egin izan dut krema hori. Eta gaur nator berzio askoz errez batekin, baina berdin gozoa eta osasuntxua dela. Zein da? Aitu. Ogixerra hartu eta alde batean
esne gain lodia igurtziko dugu. Txokolatea labanerekin moztu, pusketa gainean jarri, gero urrak ataletan txikitu, hauek ere txokolatearen gainean, eta beste ogixerrari oliba olio txorrota bat eta gatz eskata batzuk bota ondoren, dena itxi, sandwich itxura eman, eta sartaian gorritu ondoren, zerbitzatu. Bueno, hau da nire etxean egiten dudan berzioa, nire semeentzat, eta, gure etxean ja hasi dira adin batean nun bakoitzak berea eskatzen duen. Lurreri gustatzen zaio horlako espelta edo horlako ogi batekin, gozaltzeko eta jaten duena, eta ekiek gehiago da, moldeko ogi zurizalea. Hala, ez du katalogo bat bezala, eta esaten diotu, erabaki ez da, zukau, eta aldaketak egiten, kartara, nik gutxirekin, bale. Gure etxean kartara jaten dute. Bueno, orduan, horrek osagaiak esaten du, esnea, bez? Esaten zuen, esnea beharrean horako laktio bat jarri dut. Nik esnegain lodia hartu dut. Orduan, ningo dio dana, igurtzi esnegain lodia, bi aldeetan. Gero txokolatea, azukerarik ez diogotako, txokolatea da 1,72 kakaoa duena, orduan badauka azukera. Hori pusketan botako du. Gainean jarri, gero urrak pizka zapalduko ditut, gainean, orduan ja, osai guztia betetzen ari gara, eta normalen hori palmako olioa erabiltzen dut. Guk oliba extra virgina erabiliko dugu, hori botako dio, eta gero gatz pixka handi gustatzen zain. Gatz eskataz. Eta hau sartaitik pasau. Zaporia ematen dio. Hombre, altzartu iten du, eta behar du bizi posa. Eta alabak eskatzen bali maizun nik txokolate beltzaren ordez, txokolate esnia eta esnea, laktosarik gabe, eta aukeran. Ni naiz nire seme alaben aita, en naiz laguna. Saiatzen naiz ondo eramaten beraiekin, baina ni naiz batzutan muga jarri behar dizkiena. Batzutan mugak da gure etxean. Musikarekin ere bai. Oso ondo. Eta badakizu zerran garrantzitsua. Merienda egitea, haukatzen duten merienda egitea, eta nik egia da, ohiturai galdu detela. Txikitan beti, bai galdu det. Zer gertatzen zain nahi? Ni iristen naizela bazkaria goze askorekin, asko bazkaltzen dut, eta ondoren ja merendatzeko ez dauket gozerik. Eta orduan zer gertatzen da, iristen dela afaria, eta iristen naiz afaria kriston gozeakin. Eta izartzen dut kriston afaria. Eta orduan zer gertatzen dut, urrengo egunean, gozaltzeko gozerik ez dakatela. Eta orduan egunero hartzen dut kafia eta horrela, eta hoi aldatu egin nahi dut. Eta oain merienda ipatu dezula eta horrela, gustatuko litzaidake, hori, ez bazkaltzea hainbeste, eta ez afaltzea hainbeste, eta pixka bat hori geistea, eta meriendatxo bat sartzea, eta amaiketako bat sartzea, eta horrela bilatu oreka bat, ez da? Fruta pixkatekin nahikoa da, azkenan. Nik aukeran, beti esaten diate fruta pixka, baina ni palmondo asko urta ditu, eta palmera txokolateskoak eta olakoak jate ditut, baina zerbait normalean hori fruta da, ez? Baita ere. Fruita hartu behar da. Baina medikuek noski alkatzen dute, hori, pixka bat, batez ere danatatikan jatea. Noski jandaitekela azukrea edo boierien bat egunen batian, noski dazatu daitekela noizean behi, ona dala, batez ere buruarentzat eta gua asertzeko eta pozik bizitzeko ere, baino hori, dieta batean, dietak izan behar du orekatua eta buruak ondo funtzionatzeko eta nekatuta ez sentitzeko eta horrela batzutan horregatik izaten da, igual ez dugulako dieta on bat jarraitzen eta falta zaizkigulako edo vitamina batzuk, mineral batzuk eta igual ahulezia eta horrela sentitzen dugu batzutan horrexegatik. Orduan, ondo jatea da funtsezkoa eta ondo jatea da hori, danatatikan jatea eta ez nikiten deten bezala pilo bat jan bazkarien, pilo bat jan afarin, zaiatu beharria, pixka bat egun guztien zehar ondo jaten eta oreka bat bilatuz. Hor oinar, eta nik gurasoi, mesedez, tamalez, gero, jente hasi da pixka konsientziatzen eta, oraindik zenbat boio industrial paketekoak ematen dizkiete umei lauterretan eskolatik ateatzen dianen da, zen edo esatea, egunien baten olako zerbait sartzea, urte betetzean edo ezakit, momentu betetzetan eta horrela. Ogitartekoa, betiko txorixo ogitartekoa, saltxitxoia, gazta, txokolatia, berdintzaitz, ogitartekoa, ogi hon batekin. Olako gauzak, eta fruta, nik gure etxean, beti damateko, fruta eta ero ogitartekoak, eta esan dagoa, astean behin, sandwicha, baina nik iten diet. Ero hau, ero baita iten diet, urdai espiko egozearekin. Oine semiak eskatu dilegun, atzo eki gaina esan zian, irugiarrekin eiteko, urdai espiko egozearekin baina, zerbait gehiago, eskatu. Bueno, hemen,
ikusi duzu, bota dugu esne gaina gurinarekin inalduzu nahi izan ezkero, baina olako familiko zerbait. Gero, txokolatea pusketa eta moztu dut, urrak pixka bat zapaldu eta orduan kurruskari izango dugu, gatz eskata batzuk ere. Hemen botako izkiot, pixkat, tak. Olioa eta gatza, txokolate beltzari behintzat, amarekoa. Eta hemen, Armintz, normalean horiek palma olioa erabiltzen dute. Palma olioa aldala ekidinin behar du, orduan, oliba olioa bestra virgina bat hartuko dugu. Aldaketa ona. Eta hemen, txorrotada bat alde batean, eta honekin estaldu ingo dut. Gero, nahi izan ezkero, egia da, samurrago geratzen da. Gurinarekin igurtzi, eta hemen iten badugu, plantxan iten badugu, hobeto geratzen da. Baina, bueno, garbi aldera egiten da, bakarri markatu, oso ondo. nahikoa da. Eta itzein dugu, dietataz, itzein dugu, elikagai ze garrantzitsua diren, gure bizitan ez da, eta beste gauza funtsesko bat eta oso garrantzitsua ere da, kirola. Eta kirola da, bakoitzak bere erara, adibidez, badago kirol mota bat, non deitzen den martxa nordikoa, ez da, Nordic walking, hori da. Dala bakarrik, oinez zibiltzea makilekin eta behintzat mugitzen duzu gorputz guztia. Hanka, eskuak eta... Enborrak, gerria, dana egiten duzu. Eta balio du mundu guztiarentzako, adinekoak, ez adinekoak, bakoitzak bere ritmoa, eta hoi oso garrantzitsua da, zuk azkenen hobeto sentitzeko, ez da? Norbera bere buruarekin, gaina, bitu, zuk esan duzuna. Janduzu pila bat eguerdian, ez da izek, kirol pixka egin zerbait, ariketa fisiko, ez gara hemen ari korrika jumazatela. Zigorrek egiten duna ez, egun da 60 kilometro korrika mende. Estremoak dana txarra dira. Baina ibili pixka bat, eta holan gozeaina faltzen gordulako, eta gira honekin jende heldu pila bat, eta ezain heldua, nik ikustitu gure inguruan, bi makiltxokin, eta rirra, eta horrekin dana lantzen duzu. Hori da. Praktikoa. Hemen, nik asmoa da, ikusten duzu alde bat. Tak, orduen hoi, karratuak egiteko politia geratzen dana, hartzen da, jarriko buelta emango diogu, eta beste aldea, baita laukitu ingo. Orduan, hau, entrekotakin, txuleta batekin egiten baduzu, olako sartai bat baldin badukazue, lehengo segundu batzuk alde batera, gero bestera, eta holan geratzen da laukituta moduan, politia, estetikoa, kontu estetikoa da, Eta hitzein dugu, martxa nordikoan nola makillak erabiltzen dituzten, horretarako badaude makilla espezifikoak direnak, gainera dira nahiko... Karbonoskoak, aluminizkoak, normalen jentea karbonoskoa ibiltzen dut. Berezia daudela, baina guk hemen beste makilla batzuk ezagutzen ditugu, ezta? Urrez walking iten hemen. Urritza makillak, adibidez, landa ere muetan eta horrela oso funtseskoak biranak. Hau da, nekazariek, biltariek, pilo bat jendek erabiltzen dutena, eta ona ekarri dituguna. Hombre, nireak erretxet. Zioren urritza makillak. Nik enekiena... Santagerako ere, Santagerako eta urretz jokor, makil jokorako ere balio dutenak, Hori da. Hau da, hartu bata bestean aurrian, nik iri, bai, zuri. Berreta bata jarri dian aur zenbakitan. Iri gogua dizkiat dire. Etorre, hartu makilla, etorre. Hori. Tak, hola, jarri. Bueno, kirola omen dago. Bai, eta nik, bakizu, erreportei bat izuten. Eta hau, Siciliako batzuk, etorri ziren, da Sicilian badago makil jokoa, eta 1200 da pikugarren urtean, Leitzako euskaldun batzuk gerrara jundakoak ara. Makillarekin, gerrara makillarekin. Euskalduna makillak erabiltzen zituzten. Horrekin, espata batekin hori baino motzagoa da. Distantzia mantendu iten die, esaten dute, baina 800 gramoko makilla bat izan barra. Horrek ematen badizu besoan, horrek min iten da. Akao. Min iten da. Bueno, hori esan da. 800 gramoko makilla moitzeko zerrimarra jan. Hori da. Ez da beste sekretu. Eta merienda hon bat, hori nik ena. Hobeto. Naita nahi ez. Orduen, Arnitz, atatzen beha zu platertxo bat. Venga. Hauxe berago. Jango dugu. Eta, erditi moztu. Eta hemen ikusten zu, txokolatzea urtzen hasita, uste maduzu pixka denbora gehiago, urtuta hongo da. Holan jarri. Horrela jarri, eta hau guk etxean indugu, gure etxeko osagaiekin, maitasun guztiarekin kalitatezko askari bat.
gaur zigorren seme alabak bezala, Bueno, bai, sangutxa! Ez, bota berza, bezotara, baina beste matea gutxiko da. Sangutxa da, emozionantik dira. Eta normal, emozionatzea. Hor pusketa, urra, gero harrapatzen dituzo. Textura ezberdin pilo bat, txokolate ona, urra, osasuntxua eta gozoa, garrantzitsua lagunok. Bihar ostirala dugu. Bihar adi, usakumea datoz txorien eta.